beti gero. Eta ze kontatzea ban zure aitik hartzerako denporaz? Neon zirela alkar joten, ez zetela lekurik ez zuteko bez, da sartzen, da oso gara gogorra. Da bilurretan, beti bilurretan. Entzete libro esan, etorri zi horrek zautute guzan. Nia pentsetan bildur da bezala, ez kaldera. Etorri zan. Zua joango zineten bizitetan Larrinagara, edo amak janariz edueten eta? Ama joango zan, ez. Porque egin bat eroikizio den. Egun Bilbon eukizan gero lagun batzuk, benetenak eta arek pentsatuta epibilirzi laseo zerreitzen, arek amiztaden batzuk eukizela, eta ez dakizan hor. Baina horre oso gara ez dakitxea. Karselatik etorri zen ginen, etorriaz. Nik espabilo kauti, da holako eusan eta besti horrek. Anotza dagoa, zena.